honek zer egiten du hemen? Gurekin jokatuko du. Honek ez du baloi bat sekula santan ikusi. Top pija power! Berri txarra dauzkat. Federaziora deitu dut eta epezkan pogaudela esan digute. Sentitzen dut lastana. Saiatu naiz, baina ezin ezko izango da. Irabazteko... Zeintzu dia artengo denbora aldirako asmoak? Talde sendoa daukagu. Jokatu egin behar da. Kristo. Irabazi arte, Telesail berria. Laster, estreinaldia, ETV baten.